Zenbait gauzetan, edabide nazionalak nazio gintza euskara, sukalde lan bat egin behar dugu, pixkat egiten da, baina ez aski. Eta hori iruditzen zait, eta badela garaia, ez dakit, duela 40 bat urte gauzak argi zien bezala, orain ez ote garen bidegurutze batean. Baina usteot ez ginela inprest asumitzeko Euskal Herriaren baitan dauden administrazioek jokatuko dutela baitare oraindik ere zaurgarriago egiteko hainbat tresna. Eta uste dut horren inguruan ere bai, ardura politiko batzuk hartzeko momentuanik esango nuke heldu dala, ez? Uste dut hamarkada batzutan Euskal Herrian pentsatu genuen nahikeri soilarekin segituko dugula gure bidea egiten, ez? Historian zehar eta bueno, herri zahar honek irabaziko lukela bere geroa, ez? Denboraren poderioz eta segurazki ba eremu arautuak sortu direnean, berdin Euskal Elkargoa Ipar Euskal Herrian, berdin Nafar gobernua, berdineko gobernuak. Orduan kontuatu gea behar dala benetan konpromeso eta engainamendu eta borondade irmoa, ez? Ez dela bakarrik sentimendu kontua, ez dela bakarrik emozio kontua, eta hori importantea da, baizik eta behar dala proiektu bat izan. Esateko nola nahi dugu landu herri hau, nola nahi dugu lotu, nola nahi dugu ba, berezitasuna bizi, ezbertintasuna ba, kontestu partekatu baten baitan eraiki, eta uste horren inguruan behar dela indar bat, ez? Eta egia da, bai, Ipar Euskal Herri ontatikan, ba, nik uste mapa hori edo iparrorratz hori eraikitzeko, ba izan dugu jende asko, ez? Ekarpen oso handia egin du Ipar Euskal Herriak ba, naziogintzarako, ba, nolabait tresna horiek sortzeko orduan, ez? Nik uste dut biak uztartu behar direla tokikoa, eta maila guztietan, bai kazetaritzan, adibidez, tokiko gaiak landu bai jendea erakartzeko, eta gero nazio ikuspegi hori ere eskaintzea. Hor, hasieratik argi eta garbi zen, bueno, zazpi lurraldeetan ez bali mazen ere ordezkaritza, bederen bortzetan, egin nahi dut Euskal Hiriburu guztietan, hegoaldean, eta Baionan, eta hasieratik hori izan da, eta gainera ikuspegi batekin. Bai, gure nazioak bere burua justifikatu behar du, etengabe eta egunero. Etengabe eman behar dela, egunekotasuna eman behar dela, eta oso importantea da, ba, belaunaldi beherriek ere bai, ba, nola baiteko horren aldeko konpromisoa garatzea, ez? Eta askotan eta urteotan ikuste dut kasik bilatu deula euskararen defentsan elebakartasunaren defentsa bat egin dugu, kasik ez, nolabait euskara berreskuratzea zen, denok euskaraz hitz egitea eta berriro Euskal Herria euskaldun izatea zen, lehen hizkuntza gurea izatea, eta orain bagoaz gure herritara, bagoaz gure eskaldotara, eta konturatzen gara, ez dara bakarrik frantsesa, ez dara bakarrik espainola, baizik eta pues, arabiarra, hinduak, beste 11 eta dozenaka hizkuntz badirela gure herritan. Gure etorkizuna eraikitzeko orduan eta baita euskararen berreskurapenari begira aintzat hartu beharko ditugu euskal herritar berri horiek eta beraiek ekartzen duten kulturanistasuna eta hizkuntzanistasuna. Orduan, claro, gure tresnek ere bai segurazki egokitu behar dute etengabe aldatzen ari dan, eta globalizatzen dan, eta anizten dan Euskal Herri berri horri. Hendaiako eskoletan 28 nazionalitate omen dire, hori ikaragarria da, ze guk beti ari gara, gure klabea da, euskara, frantsesa, frantsesa, euskara, kasuriko berenan gaztelania, eta zergatik ez hiruak, eta gure lehia hor kokatu dugu. Eta hor kokatzen dugu gure burua, eta jadanik ez da gaizki, hiruak menperatzea, eta baina, 28 nazionalitate horrek egin nahi du bederen 15 hizkuntza edo badirela, aberastasuna, holako tresnak sortzea, baina tresna ahulak zoritxarrez ikusi dugu egin bera etxizelarik, euskaldunon egunkaria etxizelarik, gero murrizketa batzu egon direlarik, azkenean bada aniztasun eta bizitasun hori ikusten da argi eta garbi hemen adibidez. Politikoki izan diren gertakaririk edo zeharik handienak edo,
autonomia erkidegotik kanpo gertatu direlako. Atera bardan ikasgaia da, nazio gisa jokatzen dugunean indartsuago garela, eta ezin badezu zure eremuan egin egizu nirean nazio bereko kidea garelako, baina nik sentitu nun arrotasun puntu bat, pentsatu nolako olako urradura txiki bat sartu zen, EAeko, EAen baitan eratu den kasi supremazismo horren baitan. Ego Euskal Herrian, dinamika batzutan aitzindari izan dela Aipar Euskal Herria. Uste falta zaigula, subigintza eta errespetu bat aitortzeko baitare batzutan almen gutxikin gehiago egiten dela, almen askorekin baino, ez badira almen horiek norabidean ondo markatzen. Duela zenbait urte, zenbait ezpada hula, ezen hain argia. Eta bitxia da, gero bertze bide bat ere irekitzeko, da gu edabidez ari gara gaur, bainan edabideak eta nazio gintza, erran edut edabideak telebista irratia eta prentsa idatzia eta webguneak, bainan orain, albiste gehienak ez ote dire pasatzen numerikotik, digitaletik. Eta hor, bertze dimentsio batean eta sartzen gara, eta hor ere egon behar dugu, uain garen baino askoz gehiago. Orain adibidez, iduitzen zait, gure etxeak EITB-ek, iduitzen zait askoz gehiago egin behar lukela. Arlo digitalean egiten duena baino, eta albisteak ere, ni gustora idazten dut, eta gustora irakurtzen ditut egunkari eta prentsa idatzia, baina badakigu denek jendea bertzen unbeik dela. Onerako txajerako ez dakitzer, ze azkenean olako txio labur batek nien uasetzen, baina jendeak hori ikusten du, eta WhatsApp bidez edo Facebooken bidez, eta besortu zen jendea zen tokian aritzeko, eta orain jende gehiena eta gazteak bereziki. Ba hori, ez dute irakurtzen, ez dute telebista ikusten, ez dute zenbait tokitan ikusten duzu, ez dutela sintonizatua ere egina telebista. Baina usteot ez ginela inprest asumitzeko Euskal Herriaren baitan dauden administrazioek jokatuko dutela baitare oraindik ere zaurgarriago egiteko hainbat tresna. Eta usteot horren inguruan ere bai, ardura politiko batzuk hartzeko momentuan nik esango nuke heldu dala, ez esan, eta egin behar direla balantzeak eremu administratibo ezberdinek eman dutenaren inguruan, lortu dituzten antzinomendoen inguruan, baina baita ere, nolabait behar da baloratu, zergatikan Euskal Mundua, zergatikan Euskarazko edabideen eremua, zergatikan dagoen zaurgarritasun gehigarri bat, uste dut ez dela asumiblea, ez? Zentzu hortan nik uste dut ere bai, administrazioek jokatu behar duten paperari buruzko gogeta bat egin behar dela. Frantzian izan diren hauteskunde legegile horiek ez, non inoiz baino hurbilago egon den eskuin muturrak boterea iristeko orduan. Eta zenbat euskaldun panorama horren aurrean, Ipar Euskal Herrian ginelarik pentsatu genuen. Hainbeste kostatu zuen zehazka bezalako tresna zinez garrantzitsu bat plantan ematia, bihar goizean ultraeskuinak gobernatzen baldin badu Parisen, Mario Marechal eskuntza ministro. Eskuntza ministro, egun batetik bestea, aldu, desegin, suntxitu, azken menderdian eratu den eskuntza sistema propio bat. Mailu jaldetan, ez dut inori izendatuko, bina ematen zuen, eoztain aurkeztutare, diputatu bilakatuko zen, eta aldi untan izan da uain, Lopenen aldeko uain hori, eta emendik ere pasaba, eta ez pasaba karrik, baina hor dago. Hor da. Hor da, aspalditik, ari da igotzen, baina Europakoetan argita garbi, lehen itzulian legegileetan ikusi da, baina bigarrenean ere bai. Eta lehen aipatu dut Periodifok, eta Periodifok izan du bere emaitza, baina kasik, kanpainari gabe, ezagunik gabe, bate ezagutua izan gabe edo,
bertzeak egin du, arek bezain bat. Zenbait gauzetan, edabide nazionalak nazio gintza euskara, sukalde lan bat egin behar dugu, pixkat egiten da, baina ez aski. Eta hori iruditzen zait, eta badela garaia, ez dakit, duela behogoi bat urte gauzak argi zien bezala, orain ez ote garen bidegurutze batean, gaizki-gaizki ez gara, baina orain ez balima da, zerbait plantan ematen, aztertzen, sakontzen eta trenkatzen, ba, Alio Magiren ere muan, ne aurra nintzelarik... Pentsa ezin jazan. Gehiengo osoa zuen lehen itzulitik. Amar, amalau autagai, pasatzen zen, albistea zen, bigarren itzulira, lan mehatzen. Pasatzen bazen, normalki unitik behar eta margora. Eta hemen hola zen, Jean Grenet, Michel Alliomarie, Didier Bourgotra zena, Michel Intxospe barnek aldean, eta denak akotua zen, lortu zen, autagaitza bateratua, eta hori ere, biziki, nazio mailan, kontuan hartzeko elementu bat da. Gero hor Euskal Herria baik jakin izan du, inork espero ez zuen, aukera probestea. Ondo irakurtzea ze aukera zabaltzen zen, eta begiratzea egoera horri, ba nolabait urrats gehi berri bat egiteko aukera bezala. Eta probestu, eta beldurrak usatu, eta tabuak hautsi, eta segi aurrera. Herri honek, nazio honek, beste dozen nazio bezala behar ditu ito zehatz batzuk izan. Ez dakit urtean zehar, bi urtean zehar, ezin da korrika izan gure uztarketa elementu bakarra. Horrek sortzen du zirrara bat, sortzen du emozio bat, Baionan bukatzea azken korrika sortu zuena, baina nik uste hortaz gain, eremu ezberdinetan, herri honek izan behar ditu, itzordu batzuk, ez dakit urtean zehar, bi urtean zehar, munduari kontatuko dioten hemen badagola herri bat, nahikeria daukala, borondade daukala, eta indarra daukala aurrera egiteko. Eta hori falta zaigu, eta hori zeuraski denon ardura da, eta posible izan zen, atzera voltatuz posible izan zen, gara oso zail batean, nik ez dakit elkartaldea sortu zen, bi egoitzekin aduna eta Baionan, eta horrela sortu zuten, eta ez dakit, egin ziren gauza batzuk, urtean poderioz begiratuta, esaten zu, zer izan zen, atrebentzia, zer izan zen, eta hitz egiten baldin badezu hango batzukin, esango izute, naturala egin zutela, naturaltasunez egin zutela. Eta uste dut, behar dugu berreskuratu, gu nola jokatu dut, zuk aipatu zuen bezala euskaraz hitz egin gaztek, naturaltasunez? Berreskuratu edo sortu. Edo sortu. Eta kuriositatea piztu berriro, mundu globalizatu horren baitan, gure herriarekiko baitare interes hori pizteko. Eta berastasuna dela nia jitzen naiz, adibidez, hemen denboran izan zen aldarrikapena Euskal Departamendua, Laborantza Ganbara, Euskararen ofizialtasuna eta Berezko Unibertsitatea. Zergatik ez Berezko Unibertsitate bat, baina azkenen unibertsitateak ere baditugu Euskal Herria, badugu Mondragon Unibertsitatea, badugu Euskal Herriko Unibertsitatea, bada UNEDena, Nafarroan ere badirebi, eta orduan iduitzen zait hain ere mutxikian ere hor behar litzakela gehiago sustatu. Egiaren ze askak hortan ere lan handia egin du, zeren gure garaian pertsonalki joan behar ginuen eta Espainiako enbaxadatik barna Parisen. Hori ere importanta da, gana dut ez bat egiteko, baizik eta zerbait egiteko, hemen berian formatzeko, eta askok egin didate, orain ere, Euskaldun behi batek, eta jo, banoara Euskara ikastera, eta jo, etortzen naiz gaztelaniarekin, eta inglesarekin, bai, hori hona da, ze azkenean elkarbizitza bat badenez, eta hemen gelditzen bazara Baionan, ez dut garen dena frantsesez, baina kasik, eta orduan mugitzeak, hori egertzen du, eta gero, Pauen edo Bordelen edo Parisen ikastea, ederki, baina azkenean zeu dolustea ere egiaren zat. Ez dute da hobe, ez da azkenean aurroiek irekasi dute Euskara Eskolan, guain gehienek, oinahi hori ez palima dute gero erabiltzen, azkenean nik uste dut ze askan ikasten duzula gero,
fakultatean edo formakuntza bat izateko, ez hor egiteko zenbait urte, zenbait herri urratz eta gero banoa Parisera, hor odol uste handia izan dugu eta badugu, eta horrek ere ez du laguntzen nazioa, eta gero ordezkatze bat ere bada hemen. Zora garen dut. Kanpoko jendea initz etortzen da. Ongi etorri, baina nahi nahi dut hemen ere bada herri bat, edo bada hizkuntza bat, edo badire ohiturak eta batzuek hartzen dute eta bertzeek ez. Aldaketa handia ikusten dugu. Eta euskararen erabileran eragina du horrek. Ba, eta aldaketei eta erronkei erantzuteko behar ditugula, osea, bereko tresnak behar ditugula, ez? Esan eta, hau da, arazoa ez da, osea, asko mugitzen den mundu batean, Euskal Herrian ere bai mugimendu guzti horiek ematea, eta demografikoki aldaketak ematea, historikoki eman direlako kontua da, garatu behar ditugula gure tresna propioak gurea bultzatzeko. Eta gurea garatzeko, ez? Eta nik uste hor dugula erronka, ez? Eta hori egiteko baturik, zazpiak bat, hori baturik asko indarra gehiago dauka. Argi dagoela da, banandurik zailtasun gehiago ditugula.